Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Gaur Matxin Arbelaitz dugu gurekin, musikaria, talde nahikotxotan dabil lanean eta baita ere bere bateria gradua bukatzen ari du Iruñean. Guazen berarekin hitz egitera eta aia zer duen kontatzeko. Ba, ongi etorri, Matxin. Ni esker. Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Eta pixka bat konta iguzu, nortzara zu edo nondik zato, zer egiten duzu? Bueno, ni Lesaka mizin naiz, bere zu gitarra naiz, nio Lesaka mizin naiz. Eta guain txe bertan, ari naiz nire kontserbatorioko ikasketa bukatzen, hemen Iruñan bertan. Vale. Bateria jotzen dut. Eta, bueno, hain bat taldeetan aritzen naiz bateria jotzen. Uhum. Osa, ki ari zara, ze gradua bukatzen, osa, ze badaude hor, bi ez, erdi maia, bai, erdi maiakoa eta goi maiakoa. Ni goi maiakoa ari naiz, jazz modalidadin. Vale. Eta hori, laugarren maia, ja azkeneko urtia, ja hilabete batzuk bakarra falta, gogukin akautzeko. Hilabete batzuk bakarri bukatzeko? Bai, bai, bueno, ikasturte hau falta, orduan, bai, gelditzen dena, lauzpabos hilabete eta listo. Bueno, espero dugu. Eta orduan orain zaude horretan, eta talde ezberdinetan, eta ze talde dire horiek? Pues, aktibo bai. Daudenak eta jotzen eta ari garenak, hiru dire, hola, titular bezala errateko modu nagona, dire Gozategi taldea, uh-huh. Janus Lester eta Arat taldea. Horiek vale. Dire, guantxo bertan, hori, bueno, pues, ensaiatu eta jotzen eta ari naizena. Eta gero, bueno, ordezkapen batzuk ere suertatzen badire, ordezkapen batzuk ere ditu, uh-huh. Minio, errateko titular bezala, horiek dire. Bai. Eta nola egiten duzu guzti hori partekatzeko, ez? Ja, bai, zaila da. Bueno, egia erran, guaingoz, hola, udazken eta negu partin, kontzertu gutxi gozantzugu, uh-huh. Ordu nahiko lasai. Eta batzutan gero, bueno, udaldera segurazki koinziditutako dutela, orduan, bueno, pues, jaiak eta, bai, hor beti koinziditzen dute, eta badire data batzuk beti, bueno, eskaera ondila dagoena. Orduan horietan, taldekidekin solastu eta moldatu, ordezko batzuk bilatu edo alde neurri bai. Uh-huh. Eta oso musika ezberdina egiten duzu hiru taldeetan edo nahiko antzekoa? Ez. Justo hiru hauetan erabada desberdina. Vale. Bai. Bueno, Gozategi bakigu denek, hori, pues dantzarako, ez, bestarako bai. Musika dela, gero Janus Lester, bueno, askoz poperoa, baita ere dantzagarria, baina bertze ikuspuntu batetikan, ez? Eta Arat da erabada desberdina, hola, ezagik azaltzeko zaila da erraxagoa, ez? Beti erratena entzun ta bai. Loitu, minio da, hori, berako Ibai Gogortzaren proiektua, bera egon da, bueno, borrokaneko pixko bat, borrokan talde bat zuten, borrokan izenekoa, eta ideia hortikan pixko bat abiatuta sortu den taldea da, eta, uh-huh. bai, erabat desberdinak hiruek. Uh-huh. Eta zer da gehien gustoko duzuna horre talde batean ibiltzearekin lotuta, edo zuzenekoa, ba. Edo jendearekin horri ibiltzea? Bueno, azken finin dena, eh? Bai, jotzia noski, zuzeneko tanta jotzia, baina adibidez, lokaleko lana ere bai gustatzen zait, uh-huh. Eh? Bertan elkartu eta konposatu do ideia berria planteatu, grabaketana ere estudiora joatea uniz gustatzen zait, eta disfrutatzen dut uniz baita ere estudioan, iritzen zait toki bat, bai, disfrutatzekoa, ba, nahiz da batzutan momentu ezain una pasatu do, bai, do. Azkenin gaur egun ere egiten ditugun grabaketa honiz dire, ez? Denbora gutxian, ja. Segidan grabatu barra dugu, ez du denbora honitzik, hori, orduan presioa duzu, ez? Venga, alik tabuna grabatu hor duzu, ataskatzen mozara, jode, bertik ja. Esperun daude. Bino, bueno, da, guztu den zai bai, honitz, ez du dugu baitere. Eta zein da zure rola pixka bat edo, bueno, talde bakoitzean edo bestela zentratuko gara batean edo
Ze azkenean ez da berdina, pues zerbait ematen dizutenean eta zu jo edo zu konposatu aldezakezunean, ez? Imaginatzen dut. Bai. Pues hiru taldetan ere bakotxin rol desberdina, adibidez gozategin bai aspalditikan daude sortua kantak eta publikoak ere aditu nahi ditu kantak diren bezala, hor ezin zara hasi probatzen hau edo ez, hor zure lana da, ez, interpretatzia pixko bat sortua dagoena. Ta Janus Lesterren adibidez bai aukera gehiago dugu hauniztan, igual Jokinek ekartzen ditu ideiak eta hori, minio, pues guk ere gure ideiak eta ematen ditugu, eta joaten gara probatzen gauza da, bertzia, hor hauniztez askatasun handi badu. Ta Araten adibidez, askatasuna badu, minio hor Ibai gogorza da errantena bere proiektua da, eta berak hauniztan ekartzen ditu ja ideiak nahiko garbi. Orduan, horratai baten ez normalen, horratai bila, probatu hau, ez da gize, gero bai, aldatzen aldire alde batera du bertzera, minio normali, bai, pixko berak erraten duguna, saiatu jotzen eta bere ideia errespetatu eta bai, horre goten. Eta gustatzen zaizu proiektu ezberdinetan aritzea, osea hor sortzen duzun balantza hori edo gustoko duzu? Bai, haunit. Bai. Bai. Osa behar duzu gauza ezberdinak... Bai, iruditzen zait aitza berazgarria dela. Ta... Bai, azkenin hori, proiektu batekin seguraski kontzertu gehiago dituzu eta igual zentratu zaude horretan, nio bertzik ere ematen dutena, gustatzen zait gaur kontzertua jotzea, bihar bat eraba desberdina, eta urrengun bueltatu, eta hola ibiltzea, bai, usten zaita honit. Bueno, orduan, ondo musikari izaten bali bazara, ondo. Bai, bai. Lan honetan ez, guztia bai, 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 bueno, bai, bai, gustatu horraz, ez pentsatzen du, bai, ez, bai, bai, bai. Egon kortasun. Bai, ja, hori bai. Ez, batzutan, bai, burun, ez, adibidez, kriston gauza pila dituzu, errepertorio honiz bali mantzuzu, suertatzen bali mazizkizu, kontzertu desberdin pila bat, bai, ez, osa, errepasatu, materiala honetarako urrengorako aldatu behar dut ez dakize, baina bueno, da. Gertatu da zaizu noizbait txuri geratzea hor kontzertu erdian. Ez. Beste gozabate jotzen hartu. Ja, ez. Pensatu dut ez, burua hortako nahiko prestatu dugula, bai. Bai, egin. Ez, nik uste, gero ja behin proiektu bat intzauden horretan, jode, behin jotzen hasten zarela, ja, nik uste nahiko garbi izaten txugula gauzak eta, bai. Eta baita ere igual, ongi prestatu bali maituzu edo garbi bali maduzu dena, nik uste erraxa dela. Bueno, erraxa, bai, iten aldela. Bai. Bai. Eta gero ikasketak ere nahiko astunak izaten ari dira, edo ze azkenean horrelako gradu bat ere bai. Behar du, ez dakit beste zerbait egiten ari zaren, edo egin izan duzun, baina partekatzea batzutan zaila da, ez? Bai, bueno, ni guantxe bertan... Horretan bakarrik. Horretan ari naiz, bai. Gero kontzertuak eta hola bai, minio ikasketan aldetik hori bakarrik. Bueno, bakarrik. Hori. Horregatik, ezke jendeak ez du ulertzen ez, baina ezkenen karrera moduko bat da. Bai, hori da. Exigentzia berdina dauka eta ordu berdina. Bai, hori da. Bai. Igual jendi pentsatzen du hobi bezala ez dela, musika ikasten, musika eskola bezala. Nio, bai, azkenin gradu bat da, eta hor, bereza, hori. Ordu honiz pasatu horretzuzu, igual bertze gradu batzutan, ni behinpin ere kasun, lehenagotik bertze gradu bat inun, eta honetan asko zordu gehiago pasatzen ari naiz, ikasten edo dena delako egiten. Bai. Orduan, alde hortatik bai, haitz exigentia da. Bai. Eta beti danik izan duzu argi zu hori egin nahi zenuena, edo... Ke ba, ez. Ez? Musika jotzen, osea, gazte-gaztetatik hasi nintzen, eta nio beti hobi bezala izan dut. Naiz eta, bueno, taldetan eta nahiko gazte hasi nintzen, hobi bezala izan dut. Nio, beti banun txirrinta hori ez, joe, noiz baita ere, edo konservatorio ikusten duen hortu, joe, horri ba, noiz baita, edo, nio, enun sekula pensatu. Eta hori, dula, bos urte edo hola, lagun batek errantziten, ba, konservatorio, ba, igual saiatuko nahi, eta, ze saiatuko gara elkarrekin. Eta, bai, zera, hori ez da, nik gara, hori ez da niretzat, hori da, jendintzat, ba, akina eta egon dena ikasten, ez dakize, eta azkenin biek saiatu ginen, eta biek sartu ginen, eta hor gaude, bai. Biek jarraitzen duzu, eh? Bai, bueno, biek hori, bai. Zer jendeak ere usten du batzutan, eh? Jende, hau nintzen, bai. Hori igual, pensatzen dutelako, igual, ez duzula, bueno, do, errasiten alduzula, beste zerbaitekin batera, baina bai. Gero, ordu hau nintz bihar dire, ordu, jende hau nintzek usten du, baina, bueno, hemen gaude, eta espero dut biek akautzia. Hombre, ja gutxi falta zaizu, bai. Bai, hori arratzen du, jazta. Hemen ezin dugu guzti. Bai.
Eta eta egin zenuen betidanik egin izan zu bateria edo jo izan dituzu beste batzuk. Bai. Ez, bateria oroitzen nahi musika eskolan Lesakan eta Beran egon nintzen Igorte Etxeekin eta marimba pixko bat ikasten hasi nintzen. Baita ere bertze perkusioa, bueno, jenbeak, darbuka eta hola, baina gutxi, egia erran gutxi. Beti bateria ikasi izan dut, eta bai. Ez dut izan, bueno, noiz baita saiatu izan naiz pixko bat, nintzerraki, bajua itxean, pues, zerbait ere jotzen, saiatu, baina ez dut inoiz fundamentorikin deus ikasteko orduan bateria bakarri, bai. Eta txean, nola zen, pues, azkenean bateriak ere soinu handia egiten du. Bai. Badakit dituzuela katxarro batzuk ere ez, soinu asko ez egiteko, baina nola da ez? Bai. Familiaren zator izatea. Ba, familia eta bizilagunak. Bueno, bizilagunak. Ja, bendikan barkamenak urte hauetan, bai, jaso dute buia guzeagatik. Bai, aietu zen momento bat, gurasuk errantziaten, joe, egon ginen begira, bueno, itxean igual garajin insonorizatutako lokal bat egin, ez da izan azkenin. Aiz garestia da, eta inoiz ere ez dizu aislatzen, orduan, bilatu barrazen ez daukera, eta errantziaten, bueno, oie, barkatu, minio hemen ja, ez zintzu segitu. Eta orduan, pues, guainen saiatzen dutan, Beran dago, badago eraikin bat, zela leheneko aduan azarra, hori? Ah, bale. Parralde eta hegoaldeen arteko mugan aduana zena eta hori duela urte batzuk, bueno, duela urte dexente, hartu zuten Berako gazteek eta hola, eta badire hor lokal desberdinak ensaiatzeko. Eta, bueno, han ensaiatzen dut, ez dago inor inguru, orduan ez diot inorrerin molesten. Eta gero hemen Iruñan bertan kontserbatorio, bueno, maditu, kabinak eta gola ikasteko orduan. Guain ez dut sobera molesten. Claro, eski imaginatzen dut izan behar dela, bai, bai. Izan behar dela, zain ez da ordu bilo bat sartzen duzu, Bai, ez, ezin da. Baterio bat, ezin da, edo zukerran duzu, ez? Badire gero guain partxe batzuk ez maiazkoak, ez soinurik atetzen ez dutenak, edo bateria elektronikoak eta holako gauza, baina, bueno. Bai, ni beti jo izan dut bateria akustikoa buia guziakin, ordu dut. Bai, beti txetik kanpo. Eta nola da jaza jotzea bateriarekin? Zez berretasun dago, pues, adibidez, ez dakit beste mota bateko bateria jole batekin konparatuta? Jo, ni beti sentitu izan ez bertzen motako. Osa, jaza, egia erran, kontserratorium sartu arte... Ez zenuen aukitu. Ez. Deus ez ikasi, ez jo, ez enekin ja zertzen. Bueno, aditu eta bai, baina inoiz zenun inorrekin jaza jo. Orduan, ni beti sentitu izan nintzen, hori, pues, igual basea bezala, ez? Sentitzen nuen, jo, pues, ni saiatu sobera ez molesten jendiri, jendia gustore egotia, ez? Eta igual jasan bai, bueno, bai, jasan barren kriston estilo pila eta jotzeko modu desberdin pila. Orduan, bateri jole bako txak ere badu bere jotzeko modua. Nio bai, igual baduzu askatasun gehiago interaktuatzeko, ez? Solista batekin edo musikari batekin. Igual bertzean, igual popa jotzen edo rock jotzen ari zarenin, igual ez duzuna. Nio, bueno, bile dute bere alde honea, bere alde txarra, edo, bai, bueno, bakotxekin disfrutatzen duzu, bai, desberdi. Eta, noiz baita egingo zenuke zure proiektu pues, propioa, ez? Azkenean, oza, talde batean zaude, bai, azkenean, pues, jende ezberdina zaude, eta imaginatzen dute, esan duzuna, ez? Pues, ez da jindaren proiektua baldin bada, pues, bere gauzara, ez? Egokitzen gara, ez? Baina zure gauza propioa sortzearen hori baduzu? Bai. Ez dut inoiz izan hori... Grina edo. Bai, beti gustora sentitu izan naiz do talde baten barrenin partaide bat gehiago bezala, ez? Denen artin adibidez konposatzen edo hola. Edo baita ere bertze baten proiektun, hola, sesioko baterista bezala, ez? Joan Arata eta lanain, hori beti disfrutatu izan dut, edo akompainatu bakarrik, ez? Ino guain, adibidez, gure gradu amaierako recitalan hor, bai, bueno, gure abesti propioa, bueno, tema propioa sortu barra ditugu, eta orduan bai, azkein pentsatzen zu, jo, pues, ja, kontzertu modukoa prestatu barra duzu, eta orduan, bai, azkein nahi gabe zure proiektu propioa sortzen duzu horretarako. Gero kontserbatoriotik kanpo joko duten edo hori ingo duten, hori ez dakit.
Baina, bueno, bai, hau da nire proiektu personalena, errateko modu momentu honetan, bai. Lan hau eta hori xe. Eta zer ari zara esploratzen edo lan honetan? Bueno, bertze bateri jole bat, Nate Smith izeneko bateri jole baten ingurun ari naiz investigazio lan egiten. Ta gero tema propioak, bueno, okurritu zaizkitenak edo bueno, lantzen joan naizenak, bizko hori jasakin lotuak daudenak, eta hori da, orguainekan lan desente falta zen, baina bueno, hortikan ari naiz bideratzen, aber zatetzen den. Eta zertan inspiratzen zara edo konposatzerakoan bai taldean edo bai bakarrik edo nondik ateratzen da inspirazio hori edo sin mas jotzearekin agertzen dira gauzak edo hori uste nuen erratzen, ba, etorriko zait, baina etzen etortzen, orduan, azkeni, ez dakit, neri behin finez, orduan, azkeni, edozein tonteri nien, hola, indut, edozein tonteri hartu, ora, nahizta kriston txorra izan, eta venga, hori jarri, eta horren gainin, probatu, aldatu, ez dakit ze, hola, gehien bat, orduak sartuta, eta horre goten ez, etzeit inoiz etorri, joe, pues jazta, buruan dut kriston temazo, ez, neri etzei suertatu hori. Gutxinaka? Bai, gutxinaka, edo hori, igual bateria jotzen bai, hasi eta, oh, ze gustora nagoen hemen, holako grup bat edo ritmo bat, eta hori igual idatzi, eta gero baju lineo aparatu, edo zerbait hola, eta pixko bat poieki hola, minio, inoiz ez du ditan sobera garbi, bai, edo bertze batzutan, bai, aditu igual temaren ma gustaren zaitena, edo estilua edo hori, eta erran, jo, nahiko nuke zerbait hemendikan, eta igual, hostikan saiatu zerbait iten, minio hori. Eta musikaren panorama hemen, Nafarroan, orokorrean, nola ikusten duzu? Zerari ari da, ezakite, badago hor, bueno, entzuna daukat, ni ez, berpiste moduko bat dagoela, edo musika estiloak adotzen ari direla, edo talde berri asko sortzen ari direla. Bai, hori bai, egia da, bai. Eta nola ikusten duzu? Bai, pues hori, kriston talde berri pila, eta egia da, igual, azkenen, bueno, ezakite, nik ere, hemen ez, osaren nahi zinio horrezateko hori, minio, urte haun izan egon den, igual estilo haun hitz egon dire, ez? Hemen gehien bat aditzen zirenak, eta urrengo belaunalditan eta ere bai, estilo horiek segitu izan dute, eta guain nabari du urte batzutan aldaketa, kriston aldaketa egon dela, ez egit, pesatzu dut hau izan dela, baita ere, bai hemen, eta bai Euskal Herri maila guztian egon dela aldaketa hori. Nio bai egia da, kriston talde eta gehien bat hola gazte pila bat, ez? Ahitz aldaketa ondia eman dela, eta kriston talde pila ari direnan atetzen, eta bai, erabat desberdina gainera, zerbait nik uste positiboa dela. Eta estilo musikan edo artean geratzen denean estilo aldaketa bat, zerbaitagatik dela uste duzu, egual gizartean aldaketa bat egertzen ari delako baita ere, edo batzutan... Hombre, pentsatzen du, bai, ez ez, aldaketa guztik zer arrazoi emat izan dute. Eta bai, eta estilo aldaketak eta hori nik uste dena direla gizartin egoerakin lotura dutenak. Bai, pentsatzen dut, bai, etzen nik ezagizeo da izan den, baina pentsatzen dut izan den dela gizartin egoeragatik edo pasatu denagatik azkeneko urteetan, edo gaztin hori sentitu diren. Eta zure ustez, artea orokorrean, eta zure kasuan musika, gizartearekiko komprometitua izan behar du, loturare bat izan behar du, edo izan daiteke bakarrik entretenimendu hutsa, edo sortarazi behar du beti zerbait publikoaren gan? Nik uste, hori sortzaileen gain dagoela. Batzuk, bai, badakit, musika erabiltzen dutela tresna gisa bakarrikan, ez? Zerbait aldarrikatzeko. Eta bertze haunitzekin izan dute seguraski musika musikangatik bakarrik ez, inongo beraien grinagatik musika esploratzeko hori, igual inongo mezu ez politikori gabe eta deuse. Nik uste haunitzek erabili izan dutela hori, minio bai ez dula zertan izan behar hori, batzuk iten alduzula arteagatik bakarrik edo bai nahi balin bauzu tresna bezala erabili baita ere zilegi iruditzen zait. Ez zait iruditzen nahi eta nahi ez lotu egon barra denik. Nio bai dela tresna, kriston tresna ez, horretarako. Ikusi den ezala historian zehar, horra. Eta zergatik eta garrantzitxo batzutan ere, gertatzen da ez, eskoletan edo beti musika klaseak edo plastika klaseak edo antzerki klaseak edo dela delakoa, beti dute horrela nabari da ez, ikusten direla bigarren maila batekoak izango balira bezala edo
Zergatik uste duzu dela garrantzitsua bai hezkuntzan eta bai gizartean orokorrean artea? Bueno, hori, bai, egia betitik ikusi izan dugula, ez? Musika eta plastika edo horrelako edo gorputzezik eta bueno, disfrutatzeko bakarri bezala, ez? Inorrek ez dio eman, bueno, haunitzek ez dio eman berezun garrantzia. Ta egia da, gero jende horreri edo musikak entzema diozu edo arteak entzema diozu, ez? Ordun entetzen dira hori, ez? Denari gustatzen zaigu musika, baina bueno, gero musikaria bali mazara, pues nabari du estela zerbait seri bat. Ja. Nahiko nuke erran zeboa eman barra zeon, joe, pues, adibidez, osea, artean ikuste dela zerbait ezinbertzekoa gure bizitza. Orduan, nahiko nuke baita ere jendia horreta zentetzea. Ez dakit nola egiten den hori, baina bai, bueno, nintzen... Esan duzuna ez interesgarria da, ez? Osea, ez garela kontziente zenbat arte edo kontsumitzen dugun gure egunerokoan, bai, ez? Zien dituzuna, kentzen dituz, nik adibidez musika kontsumitzen dut, igual esnatzen naizenetik, ez? Lotara joaten izan arte. Eta gero, ostra, hori kentzen baldin badizute, ez? Bai. Ze tristea. Bai, egia erran bai. Bai, ez izan nintzen musika da, bai. Bai. Bueno. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu zure burua, edo zer, ezakit, bai, musika irakasle moduan, edo beste talde batzuetan musika jotzen? Bueno, musika jotzen segitu nahiko nuke, bai, talde, osea, nagon taldetan edo suertatzen baldin bada proiektu berria edo proiektu berritan, baina bai nahiko nuke musika jotzen zuzenekotan eta taldetan aritu. Eta irakasle bezala izaten alda, egon izan naiz musika irakasle bezala, bueno, eta gustora egingo nuke lana horretan, orduan ez dut ez zaitz erraten horreri. Eta, bueno, guaingoz, egia erran, urrutinean ikusten dutena dela ikasketak bukatzen, orduan, hemen dik aurrera... Bai, ez du sobera gehi ikusten, bai, pentsatzen dut, igual musikakin zer ikusia duen zerbaitetan, no, irakasle bezala edo ez dakit zerta, baina bai, seguraski bai. Osa, beste gauza batzutan, ere igual planteatzen duzu zure burua, edo... Batzutan erratzen dut, joe, nahiko nuke musikari izan, baina gero erratzen dut, hain zaila da, claro. Ez duzu inoengo egonkortasunik, eta batzutan esan, joe, merezi du, claro. Doze gustora, igual, bertze lan batekin, ez, konpaginatu du zerbait. Baina, bueno, egilarran, gero nola inbertze gustatzen zaigun, azkenin, bueno, toki berera erortzen gara, eta hortan segitzen dugu, orduan. Baina horietakoak ja izan dituzu orduan, ez? Bai, batzutan bai, edo inoiz ez dio jarri nire bururi presioa errateko musikari profesionala izan beharra zara. Vale. Beti nahi izan dut, eta beti erran du, minio, bertzaldetik ere aitz konstiente izan naiz, aitz zaila dela, eta ez palin bat dut lortzen, ez dela uspasatzen, guai arte aitz gustora izan naiz bertze talde batzutan, eta bertze gauza batzuk egiten orduan. Gustora izan nintzen, pos, musika talde batzutan jo, eta bertzen lan bat izan, ez nuke inongo problemik izan. Bale, jode, pues, interesgarria baita ikuspuntu hori, ez? Osea, pena alde batetik, ez? Ikustea ze zaila den, ez? Eta ikustea bai. Batzutan ezin dela, ez? Igual beste lanbide batean argi ikusten duzu, bai egin dezaket eta arazorik gabe, bai. Ez? Eta egonkortasuna izango dut, eta... Osea, pena alde batetik, baina bestetik ere interesgarria, ez? Ni hau egiten jarraitu nahi dut, ez da gizene modutan. Hori da. Zizionalki edo... Bai, hori da, bueno, egia erran, bai, horretan nik uste bururik gantzen dutela kriston karga. Presioa hori bai, da. Hori dutzen nahiz, aspaldi irakasle batek galdetu ziten. Bateriko irakasle batek gantziten zu, profesionala izan nahi duzu, bai edo ez. Horren arabera ez, pixkoa bideratzeko errateko bira hauin, eta nire, jo, pues nahiko nuke, minio, egia erran ez dakize puntura arte nahi duten do gauza batzuk utzi edo gauza batzuk ez. Egia erran, bueno, bai nahiko nuke, minio, ez nago presti bale dena guzteko horretako. Bertze gauza unitzei gustatzen zaizkit, orduan, bueno, biek elkarrekin ditena bali maitut ere, nik konten. Claro, baita ere hori ez, batzutan, zeren truke ez? Jende asko, que, bueno, pues horren gatik apostu egiten duenean ez, gauza asko sakrifikatu behar ditu, bai, ez, bidean. Bai, bai. Nibaitut laguna bizirela atzerren eta bere bizitza osoa horretan dagoela, ez? Bai. Eta horren diozuna, ez? Zeren truke, ez? Pues igual, zuze, ez inateke edo... Zer ez zenuke utziko alde batera? Adibidez, ez dizute, ez? Profesionalizatzen, baina
hau, eta hau utzi behar zu, pues, hau ez. Arri ja. Dukat hau ez. Egia erran ez dakiz, hau erran dizu, mio gero egia erran nik eren bizian utzitxu kriston gauza pila, bai, mio nahi gabe eta nahi dutelako. Gero vale. Ez dut inoiz sentitu, bueno, batzuta mai, jo, kriston kontzertu pila edo laguna joan marti ez dakin hori oporretan, tani, claro. Nik ezin dut. Do, igual bai, igual ez, do, azkeneko momentu, mira, hau ateri da, aparkatu. Zurekin un plana egina, mino, ezin ez joan, horrata joan marra naiz. Mino, inoiz ez dut sentitu, jo, ze gaizki. Pero beti eran, bueno, nik aukeratu dut hau eta horregatik. Orduan ez dakit ze yeah. Enugen utziko. Mino, bai... Atzerrira joango zinateke? Bizitzera? Izaten alda, igual bai. Guantxe bertan, eh? Mino, niz errakit, igual, deitzen izute ez dakize proiektotatik, venga, Londresera, handago, basea, arata joan, eta zeize, pues igual, bai, ez dakit, egia erran ez dakit. Bale, orduan, presten gozinatek egin gauza nahiko txalatzen. Bai, igual, bai, bai, mino, ez dakit... Hori ez dakizu, ikusi. Guainika, hori da, bai, bai. Hemen, a ber, kondizioa. Hombre, baita ere, noski bai, ez. Bai, bai, ikusi barko duzu, ez zara deusen gati joan, bai, bueno. Claro. Zun nahi balimo duzu eta konbentzitzen gaitu, bai. Eta bortzela, pues, neure. Eta badakit ekarri duzula zerbait, ere, ez, bai. Gure plata hornitzeko. Ez egin duzu? Baina, kriston tonteria da, eh? Bueno, a ber, gauza guztiak dira... Bai, bai. Bueno, enekin zaigarri eta pentsatu nuen, mira. Hau da... Bai. Bueno, bateria afinatzeko giltza vale. Bat. Oroitzen naiz, txikitan, ez egin ze bat urtekin, ez egin dintxun, amarra, amabi urte dori, eta oroitzen naiz, familikukin Londresera joan ginela, eta gure apartamento ondun bazela musika denda bat. Aha. Musika denda bat, hori itzen naiz. Jeisten nintzen guzitan, sartzen nintzen, eta bazien bateria elektronikoak eta probatzeko, eta hori itzen patzen nintzen kasko, eta gote nintzen kriston pila. Eta ja, segitzen, igual, laugarren eguna segido sartzen nintzela eta hasten nintzela jotzen, eta ja, lotxa maten zitzen, jode. Sartzen nintzen beti, jotzen ja. Nuen, eta atetzen nintzen. Eta gara nuen amari, ama, eman diru pixkot zerbait erosteko ez, eta hori itzen nintzen. Mantzizkiten bost libra, eta errande, bueno, erosi nahi duzuna. Eta etzen deusa aietzen, etzen, eta bakarkan aietzen zen, eta hau erosi nun, eta gainera guainikan hemen du, oza ez du galtzen. Hoi, normalin, bai, galtzen ditu kriston pila, hori, eta hau beti agertzen da non baitera. Eta beti dago non baita, hori, bueno, uste gau niztako. Oie, pues primera, nizatxorra da bat, bai, bai. Anekdotata guzti da. Bai. Zer bat urterekin egiten zenuen hori? Hau, pues, ezakit zenbat urte izan ditu, amar, amabi urte, nahi zoro hitzen. Bai, bineo, justo hori hitzen nahi zor zebola kriston musika denda, eta bazila kriston bat egipia, eta hori hitzen nahi zizan, kriston paraísua. Ta, Londresera joan eta hori ez, izatea zuen bai, paraísua. Bai, justo hor, gaina hor ondu nuen, eta eran, ostra. Que guai. Jo nahi du, eta jabuka eran lotxa. Ja. Bueno, behinpin erosi behar du giltza bat. Pues primeran, ba utzi edo zein lekutan. Bai, orain gaude hasieran berez, ez daude gauza asko indikan gure platoan, baina gero bukatzen dugu pues, gauza pilo batekin. Beraz, hori izango dugu. Vale. Bukara arte, gero emango dizu. Bai. Hombre, hau ezin duzu galtzen. Ez, hombre, hau, bueno, hau ez da galtzen, no? Baita gertuko. Xaloko platoan. Bai. Ba, oso ondo. Bueno, join, bukatzeko, egin marra izun galdera bat. Zer, horreko gonbidatua gainera ezagutu duzu, zer, bai. Utzi zu galdera bat. Beti uzten diogun galdera bat urrengo gonbidatuaren zat, gero zugutziko duzu bat. Eta honi dio, marrazki bizidun bat, izango bazina, zein izango zinateke? Ba, eski, erran marrazki bizidunak. Ez da txikitan. Bai, txikitan bai, minio, nitxun, ikusten nitxun, ikuste dati goza. Egia erran ez dakit zeinekin identifikatuko nintzen. Bueno, identifikatu edo, divertigarri edo. Ikustatuko zintzen, joder. Zaila da, eh? Bai, eh? Bai, egia erran, torten zaizkit, Shin-chan, Doraemon, eta holako, bino, egia erran ez dakit, bai. Egia erran ez dudin, pues ez dakit, egia erran, erramar du Shin-chan, delako lehenbizko torten zaiten. Bueno, Shin-chan divertigarria da. Bai. Eta Doraemon ere, ez, ere, bai. Zaten dura, eta horretu zaputu. Hombre, neko nuke, izan neko nuke, hori. Bai, mira, bueno, Doraemon, venga. Doraemon. Pues primeran. Bai. Ba, hori vale, zure txanda. Bai, hor duzu, zabatekoa eta klariona. Eta jakiten alda norreldu den urrengoa, ezin da... Ez hor dago xarma, ez dakigula norren urrengoa, baina badakizu artista bat dela. Artista bat dela. Eta, baina hori galdera, ez du zertan horren inguruan izan behar ikusi duzu, osea... Urrengo aztekoaren zan.
Gero belgarrizketa ikusi eta ikusiko zu zer erantzun duen. Hori da. Taka, zen proiektu artistikotan hartu nahiko zenuke parte. Vale, perfecto. Taka. Primeran. Pues uste dut musikaria dela hurrengoa. Ah, bai. Así que, a ver. Vale. Ba, mi esker, etortzea vale. Gatik, bai, bai, listo, hoi zan da dena. Vale, mi esker. Zorte hon, bai, proiektu guztietan, eta ea etorkizunak norara baten zaituen. Ria, mi esker.